Galderak botaten fandia eta nik baten batzuk apunto egin ditut. Zenbat etxurru? Bota. Venga, adibidez. Zer da pertsonai? Iban, zer da pertsonai publikoa izateren gauzaik onena eta txarrena? Betxu, onena esango nuke jendien maitasuna. Kalea jun eta jendeak esate izunien, jo, zure bideoak ikusten ditut, ze ondo pasatzen, igual egun txar bat eukidet eta zure bideo batzuk ikusten ditut eta oso ondo pasatet. Eta gero txarrena esango nuke, gaur egun nik ustet pertsona bat kritikatzeko eo zalantzan jartzeko deak esateguen hori erreztasun asko dago. Orduen, euki berdezu zure psikologikoki zuren burue ondo lan dute, zare sozialetan gauzek igotzeko eta jende asko jarraitzea izunien, ze nik uste gaur egun ja zare sozialetan ez gehala leno bezalako irikisek. Ze daukeu bildur geixo ze esango benaatik. Ze gaur egun edozer kritikatzea. Zuk ez dut alemazu. Nik oin isoetze bat, historiz bat adibidez. Bilbo atorri naiz eta ze hotzaik eguen. Ja seguru daukatela bat emat. Heita. Esaten zu, bai, gaur goizien iso dut nire konprie. Gaur goizien konprie egin dut. Bueno, ja hasi zaizkik kritikatzen. Zein da kritikari, jaso osun kritikarik handixena adibidez? Edo lan bat goguen deukezune, edo gogorrain jatzune, edo... Nik ez dut esaten kritika danak batzuk zilegi di, Batzuk, bai. Osa, adibidez gaur, bueno, konpri egin dut eta plastiko asko ebilidet, bale. Baina baita ere, oro sartzea, nik igotzeten dana, ja dauko eskubide badanok, hori opinatzeko, edo horri buruzko iritzi bat emateko, batzuten iritzi hona da, eta batzutan txarra da, ez? Nik badakit, sare sozialetan esponitzen naizen momentutik, iritzi horrak eta iritzi txarra jasoko jutela. Baina askotan kritikatzen dugu ja, edo zer kritikatzeatik, eta emate dugu iritzixe, edo zerreatik esatezula, joder. Igual urrungo baten isiliko gona izaten. Ja, ez, Iban, porque isilik egon bizitza, zeure bizitza guztixen, bai? Ja, baina esatezu. Arnasa hartzia itxik ja, esatotue, alao, eta azkenien, zenbat da, nik uste, zenbat da jarraitzaile, follower, segidore geixa euki, orduen, jende geixak ikusten zaitxu, orduan peligrue gero eta gora hua dau, eta jendean iritzixak anitza hue, bai? Lehenko momentutik egon gola jendia zurik izkezuna gustatzakona, eta... Gente barbinek maiteko soiu da bestateko horretu. Muturreko gauza horiek bai onerako. Askotan ere onegiak ere ez dira askotan egiak, eta txarregiak ere guzti horiek kendu dimar dirala, ez? Muturreko gauza guztiak horretu. Osa, esan deten azkenin onena da, jendeak emategu maitasun hori, eta txarrena, igual jendiek dauken errazazun hori ikezun dana kuestionatzeko, esango gonuke. Plaxa, galdera bat gehiak hau? Claro, ez que hori Ibanek esan dagoenan harira edo hildotik, galdera bat asko guztu dela. Zer egiten zure ustez ezinan inoiz ausartuko non dago zure muga? Bueno. Ez oso galdera, zer Zer ere mugien dagoan. Zure muga non dagoan, zer egiten ez zinateke ausartuko. Ulertzen dut, sare sozialetan edo nean publiko. Osa, nun dagoen muga igotzeten hortatik, ez da? Zer ez zinen ausartuko igotzen. Ulertzen dut galdera. Nik adibidez, nire relazio pribatuek ez ditut igotzen inoiz. Osa, nire behin kontaktu nun nire ligoteo bat, behin hilalie. Porque, karo, pertsona horrek, mutil horrek ikusizun, etzikon oso ondo iruditu nik hori kontatzien, naiz eta bere izena ez deten esan, baina eman nitun ezaugarri batzuk, bere inguruko jende horrek ja detektauzun behazala. Orduen... Aizkolaria, bizkaitarra, ez dakizte festivaletan, ez dakizte egin lia honitzen, eta gero pertsonari juntzen ez dakinoa bizitzea... Bueno, jazta. Bere inguruko danak entera uzien, eta ja asarra bitzean nerekin. Ja, ondo... Hola nik ezten da. Bai, nire bizitza pribatuko gauzak intentatzea eta askoz kontatzea. Hori hobeto.